Landa, gauza politasko ikusten, agustura egia esan. Eta loa? Loa... Badatu hor badoa? Behintzat areto barruan ez. Ez, bueno. Eta hori da importanteena. Hori garrantzitsua da, zen bat baino gehiago, horretarako tarteare hartzen du. Gaztezulon, bai. Ari zarete bideokritikak egiten, bideokritika esanguratsuak. Pulpitotik ari zara tartekazu zu iritzi emanen, eta benetan oso modu honean hartu ditugu kritika horiek. Pikadero eta Ama Main Justu dagoeneko eskaini ditugunak. Bai. Zerbait gehiago esango zenuke filma horien inguruan behin ja iritzi hori bideoan grabatu ostean? Niri arreta ematen didana da pelikula ikusi ondoren eta ikusita pelikulak eragin dituen kritikak eta arreta ematen dit Euskal Herrian, Euskal Herrikoa dena babesteko daukagun joera hori, edo batzuk esaten dutena babestekoa dan joera hori. Ze, azkenean, zuk esaten baldin badozu kritika, bueno, ez dakit, esaten baldin badozu kritika babesten ari dela zerbait Euskal Herrikoa dalako hori gutxiesten ari zara, gutxiesten ari zara kritika eta produktua, baina zuzeuk esan ez hori kritikatzen ez dela. Eta esango nuke adibidez, gainera, tarte honetan atzo bertan amamari ez nuke esango egurra eman zitzaionik, baina hitz egin zanean eta kritikoa hitz egin zuenean atzo adibidez, azaldu zuen egon zirela gauza batzuk pelikulan ez zitzaizkiola gustatu, ez? Eta Pikaderon be bai esan dira beste gauza batzuk, eta bueno, jendeak hitz egiten duela, nahiz eta esan produktu hona egin dutela edo niretzat artelan bada, amamarekin egin dutena, baina nahiz eta esan hori artelan badala be bai kritika negatiboak izan dituela aldi berean, eta hori errespetatu behar dela, gutxi etzi gabe kritika eta produktua. Justu, bitxiki horiek gertatzen dira, aipatu bezala zinema aretoetan, entzun dira hainbat kontu, eta ia esan, hori ez dakit nola ere hartzen den, hori urtzik, uste dut hobeto azalduko digula, eman diren anedota bitxi horiek, batez ere Amama ikusi denean, edo Pikadero ikusi denean, Amama batez ere, okeraz banago, zuk kontatzen dira poeta, batek bota zuela, eta... Bai, prentxako lehenengo proiektzioan, igande arratsaldean amaitu zenean bateko jokatuzun poeta. Baina nik uste okerrago izan zala, goizean sail ofizialeko beste film batekin, Islandiako Sparrows filmarekin, ez zan pelikula txarra, agian ez da bikainena ere, baina film txukuna zan, bazukan bere, bueno, sakontasuna, eta amaieran bateko jokatuzun peinazo. Eta justu Leire ere zinemaretoan zegoen eta irutu zitzaigun errespetu falta handia eta agian baztakit akreditazioak ere zenbaitetan ez dakit ez dian oso eskuzabale ematen, ez dakit nola ikustu zuzu. Eta erregulatu behar direla akaso, zeren egia dut ere akreditatu asko filme batzuetan zinemaretatetik atera egiten direla. Da nire iruditzen zait giztoren errespetu falta bat, osea, egia da kritika idazten duzuna, bakoitzak bere metoda izango du, eta nire duzuna ez, baina kritikak beti errespetatu behar duela sortzailea. Eta norbaitek lan bat egiten baldin badu hori errespetatu behar da. Ez bazizu gustatzen, akreditazioa eman dizute zure lana da, geratu zaitez amaierara arte, eta ez eman jakina izango balitz bezala zer gertatu behar da norren ondoren. Eta ala ere, zure iritzia azaleratzen baldin badozu zinema areto batean kepeinazo esanez, bazdakin doran jo irakurri nahi ditudan zure artikuluak. Bueno, identifikatzen ez badozu zen den kritikaria, ez daki baina gustatuko litzeak jakitea zen izan zen, ia esan. Batzuk jakingo dute, eta akaso agien horregatik ere nahi izango dute, gero bere kritikaren bat irakurri, zeren morboa ere, zinemaldian ere sortzen da. Lana, edera darma zuena Gaztezulon, aste luze honetan, zeren urriko zenbakia ere hor ari da aitora barba pixkanak ari lan zen. Nola ari zarete hori dena uztartzen eta aldi berean filmeak ikusi eta lan kontuak betetzen? Ba ikusi, on momentuan adibidez Aitor redakzioan dago zuzenketak egiten, ni hau amaitutakoan igoko nahi zuzenketak egitera, ia da nahiko lan esan lepo gabiltzala, baina bebai ilusioarekin zinemaldian egoteagatik eta sail ofiziala jorratzeagatik eta Hamaika Telebistan kolaboratzeagatik bebai. Eta, bueno, egia da lan eskerga handia dela, baina, bueno, urtean behin baldin badauka guri ondo kudeatzea behintzat. Eta berriako zutabeak idazten. Eta berriako zutabeak eskerrak Aritz Galarraga hor dagoen da urtzi animoak ematen zebestela. Jakin badakizue, Aritz ikusten egon daitekela saio hau eta agian... Nahiko genuke, nik egia zan... Apunteen bat edo beste hartuko duela, zerbait esan nahi duzu be... Ilusioa handia egingo lidake bihar edo nahi duenean ekografia bat egingo balego. Bai. Eskatuko digu. Nolako izaten nahiko zenuke urtzi ekografia hori? Bueno,
ez dakite aritzena, baina Leirek ere bere burua kritikatu nahi baldin badu telebistan esaten duenaren inguruan izan daiteke. Dena dela, agian olako txaskarrillo ez aparte, Zinemiran estreinatu diren beste dokumental pare bat aipatu ditazkegu interesgarria gainera, ezta? Bai, gainera batek Arresi egin dakazari ikusia. Bai, larun bat arratsaldean estreinatu zuten Pablo Iraburu eta Migeltxo Molinaren Walls dokumentala. Horren aurretik gainera egon zan Dantza Bertikala, Santelmoko Arresian edo, eta irudikatu zuten Arresi bat gainditu nahia. Zapi gorri batekin eta Bartzelonako konpainia batek egin zuen orekatek izen musika zela eta horre irutxuloko hitzakoak egon ziren irudi batzuk hartzen eta gero dokumentala iburuz hitz egin daiteke eta oso interesgarria da. Eta gaurkotasunezkoa gainera? Bai, Arresiak azken finean aipatzen da nola gero Arresi gehiago dauden munduan eta Arresi horietan daude Arresi gainditu nahi dituztenak eta Arresiaren zaintzaileak edo zaindariak eta beste aldean daudenak eta bi aldeak jasotzen ditu oso modu interesgarrian, batzutan planoa ere bitan zatituta, modu horizontalean edo vertikalean, baina oso atsegina egiten da eta edizio lan hori oso ondo dago eta berez edukia bai dela noski interesgarria Arresiena eta Arresien zentzugabekeria aipatzen dute bertan agertzen diren pertsonaiek. Guardia Zibilek, Melian dauden Guardia Zibilek inkluso baita ere. Baina ikusteko atsegina ez da izango, ez? Gordin xamarra izango da historio aldetik. Bueno, gordina da, baina zer ez da gordina. Albistegietan ikusi ditugu azkeneko asteetan oso irudi gordinak. Nik alare dokumentala gomendatuko nioke edonorri, eta irutzen zait nazioartean lan horrek ere bide luzea indezakela, ez da? Hor bat beste dokumental bat, epatu nahi zenuena ere, gai aldetikan ez dela gehiagi urruntzen, baina harraman txiki bat izan bat duena, ez? Bai, Pablo Iraburu ere badago zuzendarien artean, eta hau da District 0, Jordaniako errefuxiatu ere mugatian, Siriako pertsona batzuk bizi duten egunerako tusuna, eta nola, atera dian behian herrialdetik, eta ari diren dendatxo batean, batez ere pertsona protagonista dago sakeleko telefonoak konpontzen, eta gero, beste errefuxiatuek telefono horietan zer duten eta bada interesgarria, eta uste Leirek ere ikusi duela. Bai, ikusi dut eta lehen bebai urtzirekin komentatzen nuen oso dokumental interesgarria iruditu zaidala, ezagutzeko bebai zelan bizi diren errefuxiatuak Jordania eta baina, era berean dokumentalari nolabait ez dakit, utzi dit gogoekin beste gauza askoiak iteko, ez? Emakumeak zelan bizi diren, familiak zelan bizi diren euren osotasunean, zelan bizi diren errefuxiatuen kanpamentu hortan, nola alde egin zuten Siriatik, eta batez ere hartzen ditu protagonista bi pertsona, bi gizon, denda daukaten bi gizon, eta zelan da euren bizimodua, ez, egunerokua, eta baina, klaro, hortik aparte gauza asko daude. Orduan, bada apur bat ondo dago, baina da gogoarekin uzten dizun dokumental bat. Bukatzeko, bakoitzari filme bana aukeratzeko eskatu behar dizuet. Azken egunotan, bereziki gustatu zaizuena, aipatu ez ditugunetatik, noski? Egin memoria, Leire. Aipatu ez ditugunetatik. Ez que niri asko gustatu zaizkit. Amama asko gustatu zait, eta bai jarrituko dut esaten. Eta Pikadero bebai sorpresa handi bat izan da, Pikadero filma. Askorentzat igual erritmo kontuak eta arraro xamar, baina adibidez aurrekoan aurkezpenean egon ginen eta aktoreekin eta zuzendariarekin egon ginen eta eta oso deigarria egin zitzaidan adibidez, tipo batek jende artean galdera bat botatzera joan zanea, esan zuen, bueno, ja, zinemaldian bagaude pelikula saritu baten aurrean, edo sariduna izango da pelikula hau, eta alderatu zuen Buster Keaton eta Jack Statiren humorearekin adibidez. Eta iruditu zitzaidan sekulakoa, ez? Nola, nik behintzat pelikula ikusita eta Tatiren oso fana naiz, baina ez zitzaidan momentuan, ez nuen momentuan egin zubilan hori edo irudikatu esena hori edo momentu hori, eta gero pentsatzen duzu eta konturatzen zara benetan ze polita den edo zein ederra den, kanpotik datorren zinemagile bat esatia, jo, hemen Euskal Herrian hau dago, eta egin dezakegu hau beste modu batera, oza, oraindik hemen ikusi ez den beste modu batera, eta horren gauza polita,
daukan kritika zorrotzarekin, egiten duen humorearen erabilera fin-fin horrekin, niri primerako pelikula iruditu zait, asko gustatu zait Pikadero. Zure alboko aritzai horren beste gustatu, baino bai gustatu zaionen bat aipatzeko eskatu nahi dut urtze. Bai, perletako bi aipatuko ditut, asko gustatu zaizkidanak, alde batetik Mia Nerland The Dying Girl, eta film horrekin egin nuen barre asko, eta bukatu nuen negarrez. Beraz, emozio asko sorrarazizkian filma izan zen, oso gomendagarria, eta gero Anomalisa animaziozko filma, Charlie Kaufmanena eta oso berezia, eta bai, egia esan asko gustatu zitzaidan Lost in Translationen ukitutxo batzuk dazka, eta gero bueno, pertsonaia sartzen baldin mazea, pertsonaia protagonistan berehala, ba eramaten zaitu animazio horrek, helduentzako animazioa da, baina oso gomendagarria bai. Ba, urte da Leire, lehenik eskerrik asko, saioaren bestaldean egoteagatik eta tarteka kamera aurrean ere. Eta animo, zinemaratoiarekin eta bestelakoekin, bai Leire eta bai urtzi. Eskerrik asko. Eskerrik asko.